Atzalde ondanoi eta ongi etorri berriz. Azteko moduan gaurdoan. Esan dako, ongi etorri iraileko pleno honetara eta Kontxik hasi lehenengo puntutik mesedez. Gai-zerrendako lehenengo puntue da zinegotzi berriaren kargu hartzea. Bere aldeko kredentziala jaso zen hauteskunde batzordetik eta kargu hartzeko aurkeztu beharreko dokumentazioa aurkeztu do, eta orduan, noai falta zaion bakarra da karguari zin etea. Beraz, zin eten duzu edo hitza ematen duzu zure kontzientzia eta horregatik zinegotzi karguaren betebeharrak zintzo beteko dituzula, erregearekiko leialtasunarekin eta konstituzioa estatuko oinarrizko lege den aldetik bete eta bete araziko duzula? Legiak hala behartuta hitza ematen dut. Ia, kargu hartuta, zer zatezke. Gai-zerrendako bigarren puntua. Barkatu, astu eintzat esatea. Aurrerantzean eta amatasunagatik bajan dagoen bitartean, Maite Agirrek delegatu do bere botoa Irune Galarrarengan. Orduan, berak botoa emango du bera eta Maiteren ordezkaritzan, egoera honek irauten duen denbora. 2021ko uztailaren 19ko aktaren onarpena. Ados zaete? Baho batez, onartuta gehatzen da. Hirugarrena, alkatearen jakinarazpenak. Nik gaurkoan ongi etorri emon besteik ez ziortzari, bai udal korporazioa eta bai udal gobernu taldera be. Eta, zeuribe, uste dut herrisei erakutzeko konpromiso hori eskertzea. Besteekin eta agurtu izan ditugun udalkideekin indogun moduan, udalian konpromiso hori hartzea herritxar moduan eskertzea. Laugarrena, 2019-2021 diru-laguntzen plan estrategikoaren aldaketa. Proposamena bidal izan, diru gehiago beharko litzeke beharroiei atenditzeko eta plan estrategiko aldatuko litzeke eta 10.000 euroren ordez 15.000 jarriko litzeke. Ados zaete? Bai. Hori izan da, hau batez onartuta gehatzen da, ez? Ados zaite danok. Hurrengoa kontu ematea da. Onartu ditu alkateak dekretuz, bi kreditu aldaketa, bat 9. uztailaren 23an emandako dekretu baten bitartez, eta 10. irailaren 20an emandako beste dekretu baten bitartez. Bi dekretuak bidali zitzaizuen, da besterik gabe jakinean geratzeko. 6. Alkateordeetan aldaketa batekinez, 2021ko uztailaren 20an emandako dekretuaren berri ematea. Alkateak dekreturren bitartez erabaki zuen, Kristina Markinaren ordez, Nagore Inurrategi izendatzea 3. alkate orde, eta Nagore izango litzeke
momentuz behintzet, tokiko gobernu batzordeko kide baita. Eta da besterik gabe jakinen egoteko. 7. Tasien herribarruko tarifak 2022-rako proposamena bidali zitzaizuen, bertan jasotzen die 2022-tik aurrera aplikatuko liekeen tarifak, konforme zaete? Hau batez, onartuta geratzen dira. 8. Barkatu, Zakit, Juan Luis Olander, bixoke altzadu zuzkoa. Bai, aurrera Lander, aurrera, bai. Ez, bakarrik komentatzea, gauza. Hor alde batetik, pasatako dokumentazioan esaten da, zaiela onartu erek planteatzen zituzten bi irizpide, ez? Aplikatzea, jai eguna izatea egun konkreto batzutan. Eta, horren harira, eta hor sartu gabe zaitik, ados garo horrekin, bai komentatzea, beste batzutan, eztabaidatu die tarifa hauek batzordean, aurten ez dugu ezer komentatu. Eta bai nahi genuke jakin puskat ze balorazio etxen da orokorrean, batasi zerbitzu inguruan. Hau da, ez dakit, azken urte hauetan, ikusi dugu, arazo batzuk bazerela, ez da, zerbitzua mantentzeko, eta gian, krisialdi honek areagotu egin dago, puskat, taxisten, puskat, ez dakit, larritasuna esango nuke nik, zaitik, azken finean, bezero igual, erota gutxia dauk, ez da. Orduan, bai, nahi genuke jakin, balorazio bat, eta baita ere gogoraztea, gauza batzuk komentatzen baldin badie batzordean, baita ere, eztabaidatu dezakegu eta informazio hori jaso. Guretzat importantea da, batzordetan gauza hauek plenora joan baino lehenago aztertzea. Bai, batetik balorazioa itxatzen duzu Lander, eta nik uste oso garbi daola, taxisten kolektiboa, zerbitzu publiko emaile moduan, izan dela eragina jasan da benetako bat, eta uste dut pandemia sasoian beste bat kolektibo moduan, eragin handi bat jasan da bena izan dela. Uste dut zerbitzu publiko, transporte publiko asko moduan, ez? Hortik aurrera, balorazioa eta itxatzen duzu, batzordean beharrezkoa izan lehikela, izan lehike gisa da, itxatzen duzu moduan, proposamena normalian agitak zeberak itxen da bela, eta aurreko urteetan be, zuzenean plenotik pasau izan da, batzutan bai komentauta horretik batzordean, baina balorazio hori beharrezko ikusizkero nik uste dut badala urrengo lan maira traslatzeko kontua eta itxekoa. Ikusitza eragindako kolektiboa zela planteatzen eragindako proposamen hori onartzea gutxi izan zeinkela. Plantatzen dago 2,9ko igoera bat tarifetan, gaur egun KPI-xa inguru hortan mugitzen da eta hori referentzia hartuta planteatzen da igoera hori eta uste zentzuzkoa izan lehikela. Eta hortik aurrera bai Bergaran bereziki, baina baitxa beste inguru batzutan taxi zerbitzuan izaeran eta inguruan hausnarketa baten biharra bai konpartitzen dugula uste dut. Esan dago moduan zerbitzu publiko bat denean, nolabait erantzun bat be emon biharra badaukalako eta zentzu horretan hausnarketa bat itxera gombiatzen zetxo eta izan ezkero urrengo lan bileratik hasitza. Bai, baina logikoago da dirudia azterketa egin eta gero tarifak onartu, ez alderantziz. Zertik onartzen baldin baditzugu tarifak. Ez daten da, eta azken filan gauzak ikusitza, tarifa izan lehike tresna bat, neurri baten, gauzak bideratzeko. Esango zela, baina bai aurretik eztabaidatuta eta jakinta zela dien, gero daukagu margen bat, ez da, gauzak bedera batera edo estera itxako. Eta kizu moduan tarifen proposamenak Gipuzkoan mailan nintzen da, eta horren gainean hausnarketa sakona itxeko ez dut uste gainera tarifari lotu biharra dagonik. Zerbitzuari buruzko hausnarketa aten behar baldin bada, nik uste dut isla gombia dela, tarifa bat onartu biharra dago, derrigor aplikagarri izateko urte hasieratik aurrera, eta horrekin batera ondoren hausnarketa hori abiatu biharrezko izan ezkero. Nik esan dako moduan, konpartitzen duela uste dut zerbitzu publiko horren hausnarketa bihar bat.
dena den, ulertzen dut, hau batez onartzen dela, ez? Bale, hau batez onartuta gehatzen da. Masterreka 17ko jabe komunitateak egindako zesioaren onarpena. Komunitate horrek Bergarako udalari zerbitzen dio lurzati bat, 2,71 metro karratukoa, eta proposatzen da zesio hori onartzea eta eskualdatze horrek sortzen dituen gastuak udalak bere gain hartzea. Konforme zaite? Onartuta gehatzen da. 9. Kristina Markina zinegotziak zinegotzi karguagatik aitortutako dedikazioaren errenuntziaren berri ematea. Idatzi bat aurkeztu zon eta alkateak irailaren 13an emandako dekretu baten bitartez erabaki zon idatzi horren jakitun geratzea eta irailaren 14an baja ematea. Eta horren berri ematen zaizue. Hamargarrena, Arantzadi ikastolaren eskaera mailegua itzultzeko epea luzatzeko. Bere eskaera da 2029 arte epea eukibarren ordez, beste 8 urte gehiagoko epea ematea, mailegu hori bueltatzeko, eta beraz, hartzea proposatzen den erabakie honakoa da. Arantzadi ikastolak egindako eskara onartzea eta 2012ko martxoaren 2an eta 2014ko maiatzaren 23ko eskrituretan zehaztutako amortizazio epea luzatzeko eskara onartzea. Berme hipotekari dagokionan aurretik hitzartuta dauden gainerako klausula mantenduta. Beraz, mailegua amortizatzeko epeak honakoak izango dira. Kaja laboral eta kutxa 2026ko martxoaren 2a. Eta bankoa 2026ko martxoaren 31. Eskriturak sinatzeko alkateari ahalmena ematea proposatzen da baita, eta bestalde sortutako gastuak notaritza eta jabetza erregistroa barne Arantzadi ikastolak ordaindu beharko ditu. Eta erabakiaren berri emango litzaioke Arantzadi ikastolari eta Gipuzkoako Foru Aldundiari. Konforme zaite? O boskatu ingo dugu? Ez konforme, baina nire hitza nahi neban hartzia. Bueno, esan duen bezala konforme egar, ez da ados gare gai honekin, baina bai nahi ginuan, nahi neban mai gaineratu denbora falta izan dugula nahi bezala lantzeko eta erabaki hartzeko. Asteazkenian okerrez bana batzordian aitzatu zen gai hau eta gero ostegunian plenoko gaien artean orduan hau kontxik irakurri da benatarteko jaso ginuan, ezta? Ondinok txosten tekniko baten faltan eta gaur goizian alaxe jaso dugu. Gu pentsatzen du alako moldaketa bat itxeko orduan eta berresten dute gu ados gare, baina bai pentsatzen jaku ikastolarako olako gai garrantzitsua da, ezta? Estutasun honetan laguntzeko. Pentsatzen du denporaz tratatzia merezi daben gaixa dela eta horretarako zehaztapen eta txosten guztiak guzti horren jakitun izatea bai batzordian noski, baina beste lan importantia pentsatzen jaku. Nik suposatzen dugu, bankuetxiekin ikastolak aurkeztuko zebala beran finantzazio plana, ez? Mailegua bernegoziatzerakoan, eta horren detaileak eta ez ditugu, ez dauzkauz, ez? Orduan, berresten dut ados gare, baina bai pentsatzen jaku, ja pasau da, eta baina importantia dela olako gaiekin denporaz ibiltzia. Bueno, guztiz ados, nik uste dut kasu honetan eta ikastolan eskaera erake bihar hor ikusen eta ereak udalaren jabetzako erekin horretzen dauken kreditu hipotekari hori berrikusteko biharra ikusi zeben eta alatarzela oso oskuen iraila hasierako bidera baten lanketa horrekin zebitzela
hainbat erakundekin, banketxeekin, aurretik be, hipoteka horra dauzken erakundeekin. Jakinda erendako eta banketxeekin zeuzken negoziak eta horrek be, epe muga bat bazeukela, komen izan plenontatik pasatzea eta horra itxik hasta azkenian batzordean komentau zan, nolabait aitzatzea komen izala eta jakinian denboraz oso larri genbiltzala esan bezala, proposamena ala etorri dalako eta kontxien txostena bai, baina kontuartzailearen txostena falta jakula eta horra itxik planteago inuan, ailegauko balitz plenorako sasoez talde guztie banatzeko gaizarrendan sartuko zala eta bestela bertan bera geratuko zala eta segurazko ezoiko pleno baten biharra egongo litzakela denbora horrek bete alizateko. Aitortuta, esaten duzun guztiarekin ados ganera, nik uste delako gauza bat patxadaz aztertzeko naixa danona dala, baina kasu honetan ikustezan biharrezkoa denbora horrek betetzea eta udalaren jabetzako adan eraikin horretan dagon kredito hori, hipotekario hori nolabait bere onera juteko bidea errestia. Genean Google lehenengo interesdunak hipoteka hori modu honian solvento deia eta epietan ondo jundeia eta movimentu honek berfinantziazio horrek hori errestegu besteik ez dagoitzen bai idazkaritzaren eta bai kontuartzearen txostenak dinuen moduan horra itxik plantago inuan plenontara ekartzea. Baina aitortuta denboretan eta dudabarik geupe nahizoko inuke nasaixau ibili izan. Guk horregaitxik, dauan berak daken biharra gaitxik eta ez dutasun horregaitxik baietza emon dugu eta lan izan behar zalako lan ulertu dugu, baina gaixa azkenian sakona da, beran arista desberdina dazkaz eta gustora geratuko ginake datu guztiak eta euki izan baginu zen. Azkena, eskaera eta galderak. Besterik ez badago, bukatutzat emongo dugu gaurko plenua. Uste dut gaur jaso duzuela mezua eta ordenantza fiskalen lanketarekin hor gabitzela, posible da urrian ziar ezoiko pleno baten bihar egotia garuretatzeko fetxakala biharko alute. Bestela, urriko oiko plenoan landuko inuzke. Mila esker. Zueri.